Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon ekipo, eta kaixo June. Arratsaldeon bai, gaur ekainako 24. Ekainako 24 bendetak abeste zuen bezala? Noski. Ba, entzun dezagun orduan. Ekainako 24 Gabon, berrian zer berri, nure amakoz guzti. Ta zeuena egin, idatzi soilez ez dut minau, inolan patzerik, urdelan taraman bezala. Ezeak naramani. Arratsaldeon, mai. Arratsaldeon. Zuari esker purifikatuta nator. Denbora izan dezu, bai, ze bi aste irratsaiora etorri gabe. Bueno, baino itzuli egin naiz, purifikatu eta itzuli naiz. Tango batek dion bezala, volver. Con la frente marchita, las nieves del tiempo platearon mi piel. Sentir que es un soplo la vida, que 20 años no es nada, que febril la mirada, errante en las sombras te busca y te nombra vivir. Bai, nabaria da itzuli zarela, mai. Disimulo handiarekin sartu duzu bolbertangoa Carlos Gardeli buruz hitz egiteko. Baina, Carlos Gardel 1935eko San Juan egunean hiltzen Kolonbian. Medellingo aireportuan, aireratzeko unean, bi hegazkinek talka egin zutenean. Guztira 17 pertsona hil ziren. Musikagile, abeslari eta zinema aktore izan zen. Tolosa Okzitanian jaioa, baina 1923an Argentinar herritartasuna hartu zuena. Tangoa ezagutarazi zuen mundu guztian. El zorzar criollo, el morocho del abasto, el mago, el rey del tango eta el mudo ez izenak hartu zituen. Bueno, baino a ber, zesaten nahi zeate. Disimulo sartu dudala volver abestia Carlos Gardeli buruz hitzeiteko? Haiene. Oso bakarrik sentitzen naiz askotan, benetan. Oso bakarrik. Batzutan ez dakit, George Bakartia bezala. George Bakartia. Watch out for that tree. George of the jungle lives a life that's free. Watch out for that tree. When he gets in his scrape, he makes his escape. Ez nauzu despistatuko George of the Jungle abestiarekin, mai. Berriro ere disimulo handiarekin sartu duzu kontzeptu bat gure sarreran. Kasu honetan, George Bakartia. Gaurko egune ez duela 20 urte, George Bakartia edo Lonesome George hiltzen. Chelonoidis abigdoni espezieko azken ar eta ezagun bakarra izan zen, Galapago uharteetako dortoka espezie erraldoietako bat. Espezia desagertu zela uste zutenean, George 1971ko abenduaren batean aurkitu zuen Joseph Backbolgi, Harvardeko unibertsitateko zoologoak. Badira ostiral asko zurekin, mai. Sarrerako gidoietan zure trikimaio guztiak ezagutzen ditugu. Baina gaur June eta biok oso preparatuta etorri gara. Ea, ze beste gauza prestatu diguzu? Ze lotxa benetan, lotxagarri, Ze uste duzue, beti trikimailuak erabiltzen ditu dela gaiak sartzeko, ze fuerte benetan, Ezulertua sentitzen naiz, oso ezulertua. Lurrazpian egon nahi dut une honetan, benetan, metro geltoki batean aktuatzen Natalia Jiménez bezala. Con la pared contra la espada, he perdido hasta las ganas de llorar. Pero estoy de vuelta, estoy de pie y bien alerta. Eso del cero a la izquierda no me ve.
Bueno, saiakera ona izan da, Mai? Baina ezaguna da Natalia Jimenez metroan jotzen hasi zela eta horrela murgildu zela musikan, baina zuk ez duzu aipatu metroa kasualidadez. Ez, nik badakit. 1878an Donostian jaio zelako Miguel Otamendi. Otamendi Gipuzkoar ingenieria izan zen eta bere anaiekin batera Madrilgo metroaren sorreran parte hartu zuen. Eta gainera, 1911an Argentinan el tunel eleberriaren autorea jaio zen, Ernesto Sabato handia. Metroa aipatzerakoan, Mike bi lotura zeuzkan. Metroan harrapatuta. Dintandon, harrapatuta bigarren trenbidean, bigarren trenbidean. Barkatu, ez dut bedio egingo. Onaino iritzi gala. Rien ne va plus. Tes yeux pour vivre, oh, rien ne va plus. Pourquoi survivre, oh, si je n'ai plus ton cœur à suivre, oh, rien ne va plus. Je suis perdue, puisque je t'aime, reste quand même, pas de problème. Rien ne va plus ez da pelikula bat, June. 1987an Urrezko Maskorra lortu zuena Donostiako zinemaldian. Alaxe da, bai, eta Claude Chabrolek zuzendutakoa da. Eta gaurko egunez, 1930an Claude Chabrol jaio zen Parisen. Berriro ere Mike sartu digu izen bat atzeko atetik. Jon Claude Chabrol Parisen jaio zela esan duzu? Parisen? Oh la la! Aki Radio Paris! Badakize esaldi hori oso ospetsua egin zela gerra ostean. Irratiko historiaren horri bat dela esaldi hori. Niri hori gertatzen zait. Irratiaren horri bat idatzi nahi dudala. Eta ez dakit nola hori bakarrik gertatzen zait. Horrelako esaldi bat asmatuko anu, Aki Radio Paris. Esaldi hori Adelita del Campok esate zuen gauero Paristik gerra ostean. Adela Carrera Estaura 1989ko ekainaren 24ean hil zen Perpignanen. Bere gurasoek Bariete konpainia bat zeukaten eta Adela 12 urterekin hasi zen ikuskizunetan parte hartzen. Emakume aktivista, erreferente anarkista, feminista, gerra zibilea bukatu ondoren, Frantzian exiliatu zen. 3 kanpo de konzentrazion ezberdinetatik pasa zen eta hortik dator berez izena, Adelita del Campo. Del campo de concentración. Eta horietako batean, Angeli-sur-Meren, Julian Antonio Ramírez Donostiarra ezagutu zuen. Bai, Julian Antonio Rodríguez Lorcaren Labarraka antzerki taldeko kidea zen, eta Adelitari esker ORTFen, Office de la Radiodifusión Televisión Francés, hasi ziren lanean, markatu. Gauero Adelita del Campok esaldi historiko hori esaten zuen irratsaioaren hasieran, aquí Radio Paris. Tribuna Juvenil, una emisión de Adelita del Campo. Irrintzi. Paristik mundu zabalean bizi diran euskaldun guztiei. De París al pueblo vasco en todo el mundo. De Paris au peuple basque dans le monde. Une émission de la radiodiffusion télévision française. Bai, Adelita del Campok gauero sutan jartzen zituen uinak. Kea dagoen tokian, sua. Gizartearen gate estua, inspirazioa itzaltzen, ari zaitarren epaida zuzua. Seguro, gure tribuko jakintxua den Kontxita Beitiak Radio Paris entzuten zuela. Gaur gurekin izango dugu irratiaren historiaren horri berri bat idazteko. Eta gainera bidaiak eta kulturaz dira faltako, agurtzane belauntzarenekin hitz egingo dugulako.
Sarrerako gidoia idazteko bere trikimailu guztiak desmontatu ditugu, baina onartu behar dugu berarekin ez garela aspertzen. Gaur, Maigorostiagarekin amaratzeko antzerki astea aztertuko dugu. Ba, dena pres balin badago, zer, has gaitezen ez da, ekipo? Txingarren gainean gardelen tango bat dantzatu nahi? Biratu gurekin. Dordoka erraldoiekin, Pariseko metrora joan nahi? Biratu gurekin. Trikimailurik gabeko erruleta bat ekarri dizuegu. Hasi da jokoa, Rien ne va plus. Arratsaldeon, pindartzaleok, ekainak 24 ditu eta ostirala da, ongi etorri, bigarren kafera. Zuekin, eulia akusatu nahian, June Romateti barguren. Arratsaldeon. Eta zuekin, euliek baino dantza gehiago egiten duen, Maigorostiaga Pozo. Kaixo, koako naiz, eta gaur euli eta erlean arteko diferentzia azalduko izuet. Hau, euli bat da. Eta ni goi hori ez eizarandia naiz. San Juaneko ospakizunetan ez dagoen tolosar bakarra. Ba, hementxe gaude, sugar artean, gustatzen zaizkigun sugar artean, ze haze astea daramaguna suarekin eta sua dela eta ezela, baino hementxe gaude San Juaneko ospakizunetan, Tolosatik, arratsaldeko 4 eta 13 dira, bigarren kafeak 227. saioa du gaurkoa, momentuz 3 gaude hementxe, baino gehiago izango gara, eta ziurrenek gure estudioko lehioetatik 100 pertsona ikusiko dituzue. Momentuz, kaleak lasai daude, eta tartetxo batean horrela jarraitzea espero dugu. Espero. Mozkortzeko ez egin zalantza, ai badator, jauneko arrantza. This is fiesta, dio Gorkak txatean, bai, festa giroa dago hemen Tolosan, ze, ez dakinarentzat, Tolosako festak edo jai ofizialak ez dira inauteriak. Tolosan San Juanak ospatzen ditugu eta gero bai, egia da inauteriak ia herriko festa direla, baino berez, ospakizunak horrela ofizialki, San Juanak dira eta hemen dabil jendea zergatik ez dudan jai hartu eta non dagoen Inigo, badakizu Gorka. Hemen taldetxoa osatzen dugu simbiosi arraro xamar batean eta Inigok jai egin ahal izateko nik ezin dut jairik hartu. Baina pozik nago hemen June, Mai eta etorriko diren gonbidatuekin. Beraz,
Zer, maiteutak botako ditugu? June, prestatu duzu zurea? Ba, nekan prestatua, baino sarreran bitartean okurritu zait. Ai, noska. Ba, Ze ondo. Bueno, ez da, maite dut edo grazia egiten diate edo zein egun esatea, adibidez, gaur ekainako 24 esatea bezala, eta abesti bat goatzen diaten egun horiek, ba, urtarrilak 13 ostirala, urriak 11 zesateken abestia, eta olako abestiek. Nik uste dut, hasten balin bagara zerrenda osatzen, iaia urteko egun guztiak bete daitezkela, ze horiek esan dituzuzuk, niri burura etorri zait, gaur martxoak 18, hoi da Olat Salvadoren abesti bat, martxoaren 3ko abesti asko daude, noski, Gasteizko gertakizunen harira, iraiak 11, bueno, nik uste dut egutegia osatu dezakegula, egunen batean egingo dugu. Eta mai? Ba, nik biditut, a ber, bueno, nola nire azken ostirala da kurtso honetan, biak botako ditu. Noski. Porfa. Ba, pertsona bat eta ekipo bat. Lehenengo pertsona. Pertsona da Eduardo Sáenz de Cabezón. Edu, gaur 50 urte betetzen ditu. Ez dakizuen zein dan Edu Sáenz de Cabezón. Noiz bat ikusi Orbita Laika zientzia programa. Bai, egia. Ba, bera da matematikoa, baino matematikoa izateaz aparte, ba, monologo egiten zituen, ipuinak. Nik ezagutu nuen, bera etorri zan ikustean nire ikuskizun bat, Logroñoa, eta ezagutu ginen, guain dela, ez dakizen bat. Eta guain dela 20 urtela igual. Eta gero ni joan nintzen Zaragozara taberna batera, deitzesala La Campana de los Perdidos. Ez dakit irekia jarritzen dan, baina izugarrizko programazioa zeukane ahozkotasuna, ipuinak eta horrelako ikuskizun undergroundekin. Eta zeukane Eduk cuentos matemáticos izenburuko ikuskizun bat. Zan ipuinak superpolitak eta denak zeukaten zerbait lotura matematikekin. Eta gero presentatu zen lehiaketa batera Londresen Big Bang Science dauden monologo batzuk zientzia zabaltzeko nahian. Eta irabazi zuen, eta hasi zen oso arrakastatsu izaten, hoik da como matematiko medioetan agertzen den gehiena edo ez, eskola ibiltzen zen matematikak eskaintzen, ezak maitatzen, erakusten, umei eta ikaslei, eta asko gustatzen zait. Eta gero, Luis Carmelo, ipuin kontalari portugasarekin, elkarrekin egon ginen ikastaro batean, eta ja, ezagutu ginen gehiago. Amarotzen egon zen aktuatzen, asko maite dugu, eta gero baten iritzi zen bere saltoa, telebistako, eta liburu asko argitaratu ditu, bat adibidez, L'Árbol de Emi Noether matematikari emakumeari buruz, bere biografia, asko maite dute du, eta gaur ikusi efemeridetan eta bere urtea ziren, nik ez nekien, eta ez dakiz, sartu zai hortzikara horrela bezala, eta haupa edu asko maite zaitut, eta aipatu nahi nun zure izena hemen. Eta zorionak. Bai, hoi da, eta gero ekipo bat, bai, askotan beraiekin lan egiten, batzutan estreseko momentuak, eta baino nola edo ala beti eramaten dira aurrera, beti pro, beti positibo, beti zerbait gehiago aportatzen, zarazo baizik eta soluziorik, eta oso gustora sentitzen naiz horrelako ekipo batekin. Ba, eskerrik asko bigarren kafeko ekipoari. Zebolika. Esker. Ez esan baiet Legedi berriak idatziko ditut azaletan Behintzat irakur ditzazun biluzten Banik, maite dut bat daukat. Gaur joan gara bazkaltzera, egia esan aitortu behar dizuegu kosta zaigula maila topatzea bazkaltzeko, ze esan bezala jaiak dira, eta guk ez genuen erreserbarik egin, eta baina joan gara taberna batera, askotan joaten garen taberna batera. Eta, taberna hortako jabeak esan dit, Goiuri, badakizu beste Goiuri bat daukagula, eben zerbitzari berrietako batek Goiuri izena duela. Eta agian, Bizkaiatik entzuten ari zaretentzat, arraro egingo zaizue nire ilusio hau, baina egia esan Gipuzkoan edo behintzat zonalde honetan Goiuri izena ez da bat ohikoa. Nik badakit Tolosan badagoela beste neskato bat, baina ez dut jendea ezagutzen. Aurrez aurre, ez dut Goiuri izeneko inor ezagutzen.
Eta esan didanean tabernaren jabeak zerbitzari berriak goiuri izena zuela, ilusioa egin dit. Eta orduan, joan naiz beraren gana. Eta hizketan ari ginela, berak esan dit, berak ere ez duela inor ezagutzen. Izen horrekin, goiuri izenarekin, bera oriotarra dela, eta badakiela Orion beste neskato badagoela goiuri izenarekin, baino bera dela kasik bakarra. Eta esan diot, ara? Oriokoa eta goiuri? Eta bakarra zara, Ze nik pentsatzen nuen Orion bazegoela goiuri bat, beste goiuri bat, diseinatzailea zena, moda diseinatzailea zena. Eta esan dit, bai, ni... Beraz, goiuri bat ezagutu dut eta poix-poixik nago. Horrela prest, saioa hasteko. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Barrio querido, aquellos tiempos de mi niñez, eres el sitio donde nacido. Aipatu dugu Carlos Gardel gaurko egunez hiltzela, baina zorionez bere musikaz gozatzeko aukera betiereko izango da. Guk Volver entzun dugu sarreran, eta abesti hori entzun dugun arren sortutako abestien artean askoz gehiago dauzka. Tartean Almagro izeneko bat bere auzoari eskainitakoa. Recordar me duele el corazón, Almagro mío, que enfermo estoy. Almagro de mi vida, tú fuiste la... Nola gogoratzen ditudan, auzo maitea, nire haurtzaroko garaiaiek, jaio naizen lekoa zara, nire zintzotasunaren sehaska zara, kantatzen zuen abeslariak. Almagro, gloria de los guapos, lugar de idilios y poesía, mi cabeza la nieve cubrió. Eta kantuari Almagro izena jarri zion, auzoentzako ezinbestekoa baita izena edukitzea. Izenak nortasuna ematen diolako auzoari. Dobló mi espalda y a mi sonrisa le dio frialdad. Auzoak funtsean, lurralde testuinguru mugatu batean ematen diren hurbiltasunean eta elkarrekintzetan oinarritutako gizarte loturak dira. Beraz, irizpide urbanistiko eta geografikoetatik haratago doa. Auzo guztiak ez dira auzo. Horregatik, kidetasun sentimendu jakin bat egokitu goizaio auzoari. Eta sentimendu hori funtseskoa izan daiteke elkartasun sare estrategiko iraunkor baten egoitza delako. Te dejo el corazón como un recuerdo de mi pasión. Almagro de mi vida. Eta guk gurean, auzoarekiko sentimendu hori inork baino hobeto ezagutzen duen pertsona bat dugu. Mai Gorostiaga Pozo ez da Tolosarra. Mai Gorostiaga momentu honetan behintzat amarotzekoa da, auzokoa. Eta esan bezala, auzoaren ezaugarri guztiak betetzen ditu. Horregatik, ez da harritzekoa, 24. urtez antzerki astea antolatu izan auzoan. Beraz gaur, June, zer iruditzen zaizu Mai elkarrizketatzen badugu? Idea ona, nik uste. Hasi aurretik Mai,
gezurretan ari etzarela jakin behar dugu. Ze zuk esaten diguzu, Tolosara etorri behar duzula, beraz etzarela Tolosakoa, baina ez dakigu benetan egia esaten ari zaren. Beraz, Lucia Asuen Bomio kazetariak barrionalismo artikuluetan proposatutako test bat egingo dizugu. Ondoro hitz zaizu? Primeran, bota. Nik esaldia botako dut, eta zuk bai edo ez esan. Prest. Vale, perfecto. Auzotarra zara, ogiaren bila edo zaborra botatzera, pijaman edo gutxienez etxean egoteko zapatilekin joan bazara. Pijama ez daukat, ez dut Ui, ez daukazu pijamarik? Ez gau hotzenetan, baino etxeko zapatilekin bai gesten ez dago bila edo zaborra botatzea edo euskalo zertako, bai. Perfecto, lehenengo erantzuna? Bai. Auzotarra zara, herrira, jetxi edo igo egiten bazara. Zure kasuan, Tolosara jetxi edo Tolosara igo egiten bazara. Eberest eskalatzea balitz bezala. Helmugatik 20 minutura bazaude ere. Gure kasu jetxi, Amarotz Tolosa gainen daukagulako. Zakit arrasesioetik edo zeba, baina beti esaten gut, jetxiko zara Tolosara, edo igotzen gara usora, bai. Perfecto. Diverso, non hay etiquetas. Se cadra diría Pedreira da xubilación. Poder deitarse. Auzotarra zara, lehen aldiz supermerkatu handi bat zapaldu zenuen lehen aldia oroitzen bazara. Bai, noski, eta eguna hauetan are gehiago, porque komertzio txikia baizten ari da, eta auzoko komertzioa babestu behar da, inoiz baino gehiago. Bai. Oso, no? Irutik iru. Auzotarra zara, joaten zaren tabernara, hau da, zure ohiko auzoko tabernan, jubilatuak, haur txikiak eta nerabeak nahastuta balin badaude. Bai, eta askotan ez dakitu zein da zein. Zein da jubilatua, zein da ume, edo zen baian eseri. Bai eta bai. Vale, eta azkena. Auzotarra zara, leku bat azaltzeko, erreferentzia gisa saltokin izena erabiltzen baduzu kalearena edo hiribidearena erabili beharrean. Bai, gainera Amarotzen ez daude kale izenik, Amarotz auzoa da dena eta zenbakik. Orduan bai erabiltzen dute hau ez dakizeinen portala edo zenbakiaren portalan ondoan dagoena edo bai erabiltzen horrelako referentzik. Bai eta bai, Amarotz. Cantar ou lembrar esta suave maneira na praia de Rinlo en Cuba ou mesmo en Cedeira. Beraz, bostetik bost egia da. Auzotarra da, mai. Bai, gainera esango nuke beste auzoetako ere banaiz. Ni beraz Zubin jaio nintzen beste auzo batean. Asko maite ditut auzo guztiak. Herri txikik ere, baina auzok ez dakit, zerbait berezi dakate. Juten naizen aktuatzea auzoetara, auzo elkarte baldin badago beintza, oso ondo tratatuta sentitzen naiz. Askotan pikoteo badago ikuskizuna eta gero, edo ez dakit, etxen bezala sentitzen zara horrelako lekuetan. Igual hiri handinetan ez daukazu gertutasun hori, ez? Bueno, aipatu dugun bezala, ez? Auzo guztiak ez direlako kakotxe artean auzo izateko egon behar dutelako horrela harremanak eta hurbiltasuneko hartu eman eta elkarrekintza horiek. Eta nortasun puntu bat, barrionalismo hori, nologismo hori ez nuen ezagutzen, baina horrelako zer badago, bai, ez? Pentsa, Amarotzen, etxeak egin baino lehen, existitzen ja auzo elkartea, sortu zen elkartea etxea baino lehen. Jenderi gabe, auzo elkartea zen jenderi gabe. Ez dakit asko esan nahi du, ja 50 urte betetzen du auzoak, eta ez dakit. Historia asko da horren atzean, ez? Beraz, ezatu dugunez, Maik Amarotz ondo ezagutzen duela eta Amarotzeko seme dela, naiz eta beraz Zubi auzoko seme izan, eta, auzo txikietan ondo moldatzen dela, orain bai, ekingo diogu Amarotzeko antzerki asteari buruz hitz egitera.
24 amai. 24 urte, erraz esatea, Ja. Alde batetik posgarria, beste alde batetik esan nahi du 24 urte, baina gehiago ditugula. Baina, bueno, pozik, bai, badira urte asko, eta pixkanaka, publiko finkatu eginda, eta referente bat gara Euskal Antzeslen artean, ez dakit, bihurtzen da topagune bai guretzat, oso pozik bai. Nik hartu dut hemen egitaragua, eta bueno, pixkanaka joango gara komentatzen, baina ikusi ditut adibidez zirku berezi bat, impro clown, mute, ama lulur, gero hitzaldiak ere badaude. Zer topatuko du antzerki astera joaten denak? Denetatik, alde batetik beti apostua dago formakuntzarekin, urtean zer ditugu bikastaro, umentzako antzerki tailer bat, eta beste bat clown ikastaro bat helduentzako, eta bueno, kurtsu bukaerako emanaldik, aukera izan behar dute erakusteko ikasitakoa. Orduan beti izan da antzerki astea plataforma horretarako eta tailerrentzako. Beste alde batetik profesionalak edo adibidez mute orain bi konpainia hauen dala gutxi saritua izan da, Leioa Umore jaialdian, Euskal Herriko konpainia honena bezala mute ikuskizunarekin. Gui lehenago hartuta geneukan eta kriston pos hartu genuen irabazteko, eta bidez kalitatea ekartzen dugu auzora. Eta beste alde batetik, adibidez pintxopo teatro egiten dugunean, edo aurten, indi hori, omenaldi hori, hitzaldi eta ze hori, baitare auzoa egin, komunitatea egin, eta beste esparru ezberdinekin loturak sortu, sinergiak sortu, ez da gelditzen bakarrik holtzan egiten duguna. Hemen nik gitarauean ikusi dut hitz bat asko gustatzen zaidana, eta nik badakit zer den, baina egian entzulek ez dute jakingo, baina oso polita da pailaztana. Bai. Zer da pailaztana? Pailaztana da auzoko clown taldea. Hasi zaneo, lehenengo zan amarotzeko clown taldea, amarotzeko antzerki taldeko, eta izen bat bilatu beharko dugu. Eta dena pailasak ziren, dena emakume ziren urte hartan. Eta, ez dakit, lastantzen ziguten emozioak, eta orduan, hitzjolasa sortu zen ziztu bizian, neskeraz ikuskizunaren genuen. Lehenengoa zan beste hitzjolas bat, gure gizartean hasten gara behingoz, neskeraz hitz egiten, ez? Eta pailaztana. Eta gero sortu zen umen taldea eta pailaztana junior. Abizenarekin. Eta, aurten biak, txikik ja badaukate prest ikuskizuna aspalditik, zirku berezi bat, Ester Povera berrobikoa dala irakaslea eta ze profesionalak dira umek, gidoia lotuta aspalditik, nola arduratzen dira bakoitza bere materiala, bere jantzik, etortzen dira mozorrotuta etxetik askotan, ze pasada, nik, ez dakit, maite inbidiatzen dut, horrelako pasioa eta horrelako profesionaltasuna. Promo ikusiko dugu? Bale. Ondo iruditzen bat zaizu? Bai, eta bestia gainera. Eta entzungo dugu. Unibertsoaren erdigunea, auzo txiki batean dago kokatuta, bere izenea, Amaro! Doran zerkia, saia zera adoa, denok plazara, aupa Amarot. Doran zerkia, saia zera adoa, denok plazara, aupa Amarot. Zerkia, saio astera adoa, denok platzara, aupa Amarotz. Goran zerkia, saio astera adoa, denok platzara, aupa Amarotz. Goran zerkia, saio astera adoa, denok platzara, aupa Amarotz. Goran zerkia, saio astera adoa, denok platzara, aupa Amarot, aupa Amarot, aupa Amarot. Bueno. Abestia
alde batetik aipatzekoa da, koreografia eta guzti. June, gu ez gara prest etorri, baino egin dugu ahal izan duguna. Improvisatu dugu. Zerbait egin dugu. Eta saio guztiak hasi baino lehen, publiko osoak txaloiek egiten dute, eta beste dute altuan, saio hasi baino lehen, auzoa egiteko. Igual testo hortan, barrionalismo testo hortan, beste 6. puntua. Auzotarra zara edozein aitzakia erabiltzen baduzu zure auzoari buruz hitz egiten. Hartu genuen Frageleko abesti hau, letra osatu genuen, Imanol Arabazalekin batera, eta Eltxeko talde batek kantatzen du. Euskera ez dakite, pop rock pompero, Germán eta lagunak, enkargua bota, ez baietz, porque beraiek egiten zuten Los Fragelen bertsio bat, eta grabatu ziguten, eta badaude akats batzuk testuan, eta baina esatuz, euskera ez dakite, kriston maitasunarekin egin dute, horrela utziko dugu. Noski, ze xarma. Horrela gelditu da, hau pop rock pompero. Ze polilla, eta, irratitik abestia entzun duzue, agian batzuek ezin izan duzue bideoa ikusi, ez gaitu zuelako estremietik jarraitzen, bideoan ikusi ditugu, ikuskizunen kartelak, eta horien artean argazki oso polit bat, nola azalduko dugu, 2 pertsona, mendian, aulki berezi bat hartuta, eta honek lotura estua du indiori egin nahi diozuen omenaldi hortara, ez? Bai, antzerki astean, astelena eta aste arte auzoko tailerrak egongo dute, clown tailerra aste artean eta umeek astelenen, asteazkenen dedikatu dugu eguna Iñaki Alonso Rajado indiori. Indio, espeleologa eta hainbeste gauza gehiago. Akerbeltz espeleologia eta kulturaren fundatzaile sortzaileetako bat. Guzturreko bainuk aurkitu zituen, eta ez dakit, oso maitatua, hil zangoen dela gutxi, eta guk sentitu genuen nola edo ala, balorean jarri beharko genuke bere legadoa, ez? Eta orduan dedikatuko dugu eguna berari, ez? Ekainako 29. Goizean izango da hitzaldi bat, 11:00 ordu bata, hitzaldi solasaldi, inguru, denok gure ikuspuntutik hitz egingo dugu, ze indio ezagutu dugu, edo ze talkarrekin, errepasatu dugu, egindako hainbeste gauza, porque pasada bada indioren figura. Eta horren barruan dago Monte Solidarios elkartea. Monte Solidarios Gasteizen daude kokatuta, eta beraien lana da nola eraman mendietara itxuk, mugikor arasok dituinei eta horrelako pertsonei, eta orduan daukate barra bat itxu pertsonak eramateko, badauka izan tekniko bat barra hori, ez gogoratzen, eta aulki bat karretia moduan esertzen dira pertsonak eta bigidarieri esker pertsona juten dira, ez dakit, akonkagoara, mendira, txango bat egitera, indiori esker Monte Solidarios elkarteko hasi ziren kobazulo eta sartzen, bere eskuetatik, eta egun egiten dute horrelako txangok, kobazuletara, mendietara, hitzaldi didaktikok ematen dituzte eskoletan, eta guri tailertxo bat eskainiko digute arratsalden, auzoko umeei, uste dut ume bati begiak itxita, beste bi ume gidatu behar dute ikasteko, nola egin dezakete hori, etorkizunean, edo zein momentutan horrelako pertsona batekin juten bagara, zergatik ez da jun behar, ez? Edo aukera guztik dauzka, guk jartzen badegu baliabidek, edo laguntzen badegu, ez? Ze polilla, indio gaixorik zegoen, eta berak 2016an hemen Tolosako Uzturre mendiko bidean zeuden putzu batzuk topatu zituen, dokumentazioetan eta zeuden koordenada batzuk jarraituz. Baino, Tolosako udalak horiek garbitu zituenean eta zonalde hori prestutzi zuenean laguntza behartzuen indiok ara joateko. Eta ze ederra horrelako ekimen batekin berarentzat hain berezia zen leku batera joan alizatea, berak deskubritutako leku batera joan izatea. Benetan unkigarria. Unkigarria, gainera hori jakinda, indiok ireki zuela kobazulok Monte Solidariosei, eta ze harremana zeukaten, Fernando batez ere taldekidea, edo Silvia, edo indiorekin, oso egun polita ez, guain ez egin dezakegu zugatik, ez? Indio guazen zure putzuetara, ez, Uzturrera. Eta marratzeko antzerki astean, bere lekua edukiko du
Bai, kartelan bai, osea, kartelan jarri dugu, alpino kaja hori 24 kolore, 24 urte, jarri dugu aker beltzo espeleo keinu bat egiten, espeleologo batzu jarri ditegu hor lurrazpin sartzen, berez alpinoko mendiatzean agertzen dena kajan ez da horrela, baino altxatu dugu tokor bat uzturre irudikatzeko. Begira horixe, galdetu nahi nizunea, zergatik, lehen urtean antzerki astea zitzein genuen, eta, xiba batzen, jolasteko, eta hori, aurtengoak, alpino margolen kutsatxoa dirudi. Zeini otu zaio, nola osatzen duzue? Bueno, beti saiatzen gara jolasten batez ere zenbakiarekin, eta hogeita hiru, ia san, bueltaka eta biraka, pandemia eta gero, eta horregatik xiba bat. Aurten 24 argi geneuzka, 24 kolore kaja horiek, eta denok daukagu buruan, kolore, ze momentu pasa dugu horrelako kajekin, ez? Eta esaten dizu, antzerki aste batean lortzen badugu horrelako oroimenak izaten, eta etorkizunean esan, beida, pintura alpino bezalak zan horrelako antzerki astea, ez? Eta hortik hasi ginen, eta gero indioren omenaldiarekin eta nola kustomizatzen dugu pixka bat kaja hau, kartela sortzeko berari keinu batzuk eskaintzen. Eta horrela atera zen, eta oso posik. Arrakastatxua izan da hortengo kartela. Bai, jendeak jaso dite hau, bai. Jukatzen zuna uzoak, funtzionariari langileak, tabernariari mozkorrak, oinentzungo duzun hau. Eta hemen egitaragoa izketan ari garela, badago Bikustik izeneko rock bertsio akustikoak izeneko emanaldi bat, arratsaldeko 8:00, kale ikuskizuna, denontzat. Zer da Bikustik? Ostegunen Bikustik da talde bat, bizkaitarra, pintxopo teatro barruan kokatzen da. Baina, lehenago bukatenet indiorekin, Amalolur ikuskizuna eskiniko dugu bukatzeko eguna, asteazkenen, eta Amalolurren indiok izugarri lagundu zigun testu idazterakon eta ikerketa lanean, eta bere petatea obraren atretzoat da. Ze Amalolur ikuskizunean, June, zuk ez duzu ikusi, baina nik ikusi dut. Etorri bartzera. Daude, protagonistak dira bi emakume, espeleologian adituak dira, eta... Espe eta Leo. Eta topatzen dituzte... Alu erraldoi batzuk. Bai, alu erraldoi batzuk. Eta, hortik tiraka, gauza askotaz hitz egiten dute. Hitz egiten dute aluez, baina hitz egiten dute sorginez, eta ametsak, eta gauza asko lantzen dira. Eta hor, agertzen den petatea, eta inbeste informazioa, indi hori esker hortxe dagon, eta, oso berezia izango da guretzaten manaldi hori. Eta pasatzen gara, egunera, pintxopo teatro, hau sortu zangoan dela sigurtela, zango pintxopote bat, baina, antzestua edorrelako zeo zer, ez? Eta orduan, orain bi mutearekin egongo dira, bosterditan nola, eta bukatzen danean hasiko da pintxopo teatro hau. Daukagu gertuko magia, tabernaz taberna, orduan jendea pintxoa hartzen magia dauka berarentzat zure muturrean, eta gero Bikustik taldea, bizkaitarrak dira oso musikari onak, ez dakit, miagudan jositakok, eta kasu honetan egiten dute rock klasikoen bertsioak, baina akustikoan. Ordun, zerbezatxo bat edo lasai egoteko auzoan zerbait hartzen, eta horrelako musikita akustikoan entzuten, atxalde polita familian pasatzeko, eta ez dakit. Gainera osteguna da, eguraldi ona, oraindik ez gara jono porreta, justo dago hor limbo batean, ez? San Juanak pasa dira, ustai ez da iritsi, daukazu hau aukera onena. Beste mundu batera bidaiatzeko. Bai, ze antzerki astea amaituko da uztailaren 2an, oker ez banago. Auzoko jaiak dira, 1-2-3, orduan azken bi egunak solapatzen dira auzoko festekin batera, bi ikuskizunak izango dira, Kizirke konpainia, Burgosekoa, eta Adabaki batean zirko taldekoa. Bi ikuskizun familiarrak, eta hori oso ondo enkajatzen dute festa barruan, Austiralen adibidez, ume jolasak eta gero izaten da ikuskizun hau, eta larumaten eguerdin beste ikuskizun bat familian egoteko eta gozatzeko. Urtero egiten duzu horrela, asteak beti festekin bat egiten du? Bai, 24 urte horrela sortu zen, lehenengo urtetik, hasiera baten ideia zen jaia barruan zerbait egiten. Eta
hasi ginen elkartzen auzoan, eta ni talde batean nago, ni beste talde batean, nik ezagutzen dute nire lehenguzu iten dut, eta 4-5 ikuskizuna mai gainen. Eta bueno, zeba aste bete. Eta horrengo urtean errepikatu genuen, eta horrengo eta gurren 24 aldiz. Eta beti izaten da bai, alfombra gorria festei bai. Urrengo urtean, 25 urte, hori nola izaten da, zilarrezko ezteiak. Ospatu berko, 20garrenean ekarri genuen Leo Basi. Bai, zerbait berezia saiatuko gara egiten 25garrenean. Beti berezi izaten da. Beti berezi izaten da. Baina horrelako zenbaki borobilak, nola edoala ospatu behar dira, bai. Hala ere, oraingoa. Gaurkoa, eta 27 hasiko da, gaur 24 da, beraz, laizter. 3 egun. 3 egun, eta hasi behar duzue. Urduri zaudete? Bueno, beti dago puntito bat, baina beste alde batetik oso ziur sentitzen gara, atzean izugarrizko ekipoa dagoela. Auzoak, aipatu dugu behin eta berriro ez, auzo lana. Aipatu behar da ere. Auzotara zara, auzo lana ezagutzen baduzu. Orduan aulkia jartzeko eta kentzeko, ez da ezer esan behar. Ikuskizuna bukatzen eta gumeek eta denok dakite bere aulkiara eman behar dela txoko batera, eta araztu behar dela lana. Ikusten badugu norbait deskargatzen zerbait eta pasatzen seguro que esku bat botatzen duzula. Hori ez da aipatu behar. Euri aiten badu badakizu plan B bat egongo dela bestelekuan egongo dela, deno pro, nola salbatzen dugu hau modu oberenean. Hori ez dakitatzetzi sentitzen dugu abez hori, ez da zeur sentitzen gara. Urduri pixkat bai, hasi arte, eta gero bestalde batetik, abertze sorpresak ikusten ditugu aurten. Esan duzu aurrak prest daudela? Bai. Eta oso profesionalak direla? Izugarria. Zertan nabaritu duzu hori? Disiplina, superpuntual etortzen dira, esaten badezu urrengo asterako ez dakizer prestatuta dago hori urrengo asterako, edo lehenago, jantzik ez dakizer eramaten dituzte dena, estenografia bakoitza gordetzen du bere txokoan eta badakinun dagoen bere gauzak, bai, hori helduen taldetan askotan ez da ikusten. Eta gero, anekdota bat txikiekin, adibidez dela 3-4 urte, ume bati, bezperan, ikuskizunaren bezperan galdetu nion, ze urduri zaude biharko? Eta begiratu zidan horrela, begirada raroarekin, urduri zeba. Karo, bere buruan ezan pasatzen urduritasuna, ez, nik egingo dut prestatu dudana, eta egingo dut aste hauetan egin dudana. Osea, ziur sentitzen naiz, urduri zeba, urduri jarri behar naiz, inork ez ditez. Inork ez dita bixatu. Hori ez dut ikasi, eta oso polita da zea hori, guk asko ikasten dugu gure umekin, gidoia beraiek sortzen dute, beti saiatzen gara zirikatzen, bere sorkuntza, bere kreatibidad noski gidatuta, baina ideiak beraienak dira, eta izugarrizko lana, arrobia. Beraz, aipatu dugu egitarau potoloa duela 27an abiatu, eta uztailaren 2 arte, asko aldatu da lehenengo edizio hartatik 24. edizio ontara? Pilo bat, eta gainera esango nuke... Oi, bai, itxaron, justu, hemen Tolosako eskopeteroak iriki atea mesedez gure laguntzaile bat sortu zaigu. Entzuten da, ez da? Bai, ondo entzuten dara esango nuke. Bai, ez? Hauek Tolosako eskopetariak dira, hemen egiten dugu alarde moduko bat, ez diogu alarde deitzen, baino bada... Norbaitek igual pentsatzen du dela abisu bat antzerki astea hasi behar dela. Bai, hori izan daiteke. Ez da kasu, baina izan daiteke horrelako redoble bat ikuskizunak hasi baino lehen. Ba, hementxe pasa dira gure estudio paretik eta noski... Une horretan ate iriki digute, pasa dira, hemen energia moduko bat badago, hemen festetan egoten den energia, eta, hortxe entzun dituzue pixka bat, hemen Tolosako, ohitura, festetako ohitura oitako bat, guk ez dugu ohitura horretan parte hartzen, baina hemendik pasa dira, eta aizu, nahi gabe, irratian parte hartu dute. Uste, galditu gela, aldatu da... asko aldatu den, hasierako edizio hietatik, 24. honetara. Bai, gelditu naiz horrekin, eske gainera nik esango nuke egiten badego ikerketa bat, 24... Edo okerketa bat. Urte hauen, edo okerketa bat.
24 urte hauetan programatu digun eta egingo genuke erradiografia bat, hauzaren erradiografia bat. Lehenengo urtetan zan dena gaztentzako, gauetan eta nahiko golfo. Ui. Gero etorri zan Baby Boom bat, 2002 nola, eta 2004 bostik aurrera hasi ginen asko programatzen umentzako, edo behintzat umentzako eta gero gauen sesio golfa gaztentzako. Eta azken urteetan asko programatzeko familiarra, edonorentzako, kaleko ekintza gehiago daude. Beraz, nire ustez, horren atzean, esan dezakegu, ze prozesua izan du auzoak azken urte hauetan. Ez itzali esan ilargiari. Gauza asko aipatu ditugu, gauza asko egingo dituzuelako Amarotzeko antzerki astean, zerbait ahaztu zaigu horrela garrantzitsua aipatzeko modukoa? Ez dakit zaurren zirko tailerra egongo dela bai, azken atxalden, ez dakit, hortxe dituzue programa ikusi nahi baduzue, intujaiteatroblogspot.com, baita ere sareetan, intujaiteatro, edo zein lekuan Amarotz antzerki astea. Aipatzea, eskertzea auzoko elkarteari, bere babesari gabe hau ezinezkoa dan, askotan horrelako auzo txikien elkartek ze garrantzi daukatela ere azpimarratu behar dan, auzotarra sentitzeko, izan barduz batzean norbait lanean, askotan itzalean. Eskerrik asko, Mai. Normalean, gonbidatuak agurtu egiten ditugu eta esaten diegu, beste batean etorriko zara, bigarren kafe hartzera, edo atera isil-isilikatetik irratiarekin jarraitu behar dugu, kasu honetan ez mugitu, jarraitu behar dugu, ze Kontxita Beitiarekin hitz egin behar dugu, Agurtzane Belaguntzaranekin hitz egin behar dugu, agian berriro ere festa giroan murgilduko gara hemendik pasatzen balin badira txarangarak edo beste eskopetero batzuk, beraz, Mai, June, zuek geldi hemen eta entzuleak baita ere, ez aldatu, guk jarraitu nahiz irratia entzuten.
bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ertzetatik erdira, atzetik aurrera, zulorik zulo eta barreraz barrera. Emakumeak plazan egin du karrera, izan zirenei esker, gu ere bagera. Aurreko astean abestia oso osorik entzuteko eskatu ziguten, baina gaur ez dugu osorik entzungo, Kontxitarekin hitz egiteko irrikitan gaudelako eta abesti askotan entzun dugu, baina eske Kontxitari ez dizkiogu minutuak kendu nahi. Arratsaldeon, Kontxita? Kaixo, arratsaldeon. Zer modu zaude? Oso ondo, San Juanetan gorputza ondo jartzen da. San Juanetan gorputza ondo, baina bida ez dizut gezurrik esango. Tolosan aje pixka bat badago, Aje pixka bat badago. Eta ointxe ikusten nahitu naiz arrazoten zierrokoa eta detxabaletan beste zugaita jartzen ikurriña presoen banderakin, tazakitzen gauzakin eta bestaldera bizaiela. Bai. Ez gaude sasoitxu, ez, hemen... Ez. Nik uste tornilloak apretatzen hasi beharko eguna, Atzoko gauak askorako eman zuen, San Juan gaua berezia izaten dela Euskal Herriko txoko askotan, baita Euskal Herritik kanpo ere. Oso ohitura zaharra da, antzinatik dator, ospakizun paganoa dela esan genezake, naiz eta San Juan hitza hartzen duen, oso izen kristaua duen, solstizioarekin lotura estua du, eta nik entzun dudanaren arabera, nola gaua hain motza den, hain iluntasun gutxi dagoen, suarekin eguzkiari lagundu nahi zaio, eta horregatik sortu dela. Hori da, beraz, argia. Argia, noski. Bai, hau oso aspaldiko ohitura da. Egipton eta Ameriketako inkak eta aztekak, ez egonean besteik, inkak eta aztekak, euren garai batean, Ameriketan, eta egiten zituzten sekulako zuakin, sekulako jokuak eta sekulako ohiturak. Eta gero, Europan ere oso zarra da ohitura hau. Eta nik esango nuke, Euskal Herrian zarrenetarikoa izango dala, Europan. Noski, zarrenetarikoa gea, herria bezala. Hori da, bai. Hori, noski, bi gauza horiek lotuta, esaten dugu gure zu ohitura hori, nik uste dut oso antzinekoa, eta bakoitzak, herri bakoitzak, eta nik esango nuke, auzo bakoitzak edo baserri bakoitzak, bere ohiturak zituztela. Eta dituztela, gaur egun. Bai, oraindik mantentzen dira, ohitura asko. Oin dela milaka urtetatik sortutakoak. Adibidez, guk hemen Tolosan esan bezala herriko festak dira San Juanak, eta hemen urtero Santa Maria Elizaren parean pizten da sua, eta nahi duenak salto egiten du, urteko inspiritu txarrak uxatzeko, suaren gainean, batzuk ez dira hain trebeak, eta atzo gertatu zen bezala, batzuk sutara erortzen dira, eskerrak beti larrialditako zerbitzuak eta udaliko langileak eta inguruan egoten diren, eta ez zen sustorik izaten. Baina salto egitareana aspalditik datorren ohitura bat da, eta horixe? Ni beti da nik ezagutu dut, beti, zuan gainean saltoa. Eta zuk egiten duzu hori? Bildurra ematen balin bat zitzegoen, edo txikia balin baginean, edo gure ume txikia ziranean,
Orduan egiten genuen, zu onditik ateratzen genituen horrelako errautza batzuk, eta zati batzuk, indik errautzeko zeudenak, eta bueno, txiki bat egiten genuen haientzako, eta salto egiten zuten. Salto, baina urte betekoak, ondiek hartzen zituzten uzkotik, eta salto batekin, eta ja. Eta, ni goratzen naiz, Idiazabalen adibidez, ni txikien izanean, nire amaren batzarrira joten nintzen, eta han urtero egiten zan zua, mandezago numerik, horrek zarra ziren. Baina zua egiten zan, eta orduan, hango bilobak, eta gu ginen, nintzen hango biloba, eta ibiltzen ginean inguruan, niri egia zan, bildurra hondi ematen zira, baina, txiki bat egiten zutenean, arren gain ere egiten un salto. Baina, orain, egiten dute oso polita leku guztietan, eta gero sorginen figura, sorginen ontzari figura hori, erabat piztu da leku askotan. Eta nigo frankismokin adibidez, hortara bakarrik izten zala. San Juan zua egin, inguruan salto batzuk egin, eta abeste zerbait abestu, edo horrela, baina ez egola besterik. Baina norengo, azkenengo 40 urteetan eta gehiago behar da, zenbat dantza herrietako bakoitzak dauken ohiturak eta normalean horrelako gauza bat berezia dagoenean egiteko, denak elkartzen dira eta denak egiten dute San Juan zuaren inguruan. Nik uste dut San Juan zuak, nik esango nuke solstizioen zuak. Bai, hori da. San Juan, ni San Juanekin oso ondo eramaten naiz, baina esango nuke hori asko zeberanduago iritsi dela, eta hitz egiten ari balin bagera, 1.000 urtetik gorako, ez dakite, 2.000, baino gehiago ez dauke San Juanek, Ez, bai. Orduan, eta orduan, nik uste dut, aprobetxatu egin zuen beti bezala, Elizak aprobetxatzen ditu, gure jai herrikoiak, gero, santu baten izenea jartzeko, edo, alangile guztien egunean adibidez, maiatzaren batean, lehen San Jaia, eta gero ze jarri zuten, San Jose Obrero, San Jose Langile, eta orduan, nolabait, lanaren eguna izan beharrean, hemen izaten zen, San Jose Langilearen eguna. Baina, pizkanaka ia, maiatzaren batean ia, astu dugu ia San Jose, eta egiten duguna da langileen eguna, Eta, hori bezala San Juan, solstizion eguna ere gauza bera bihurtu da. Baina, orain ikuste erabat paganizatuta dagoela, erabat, nik hemen atzo Hernanin ikusi, nik uste dut Hernaniko neskamutil guztiak atera ziala egiten duten herri bueltai ematen diote, baina bere dantzak eta bere gozak egin, herri zorginak, herri zorginak esango nuke zorgin osoak, bezala, Eta gero hemengo dantza dakizu sensual oiek, ze sensualidadea duten de euskal dantzak. Euskal dantzak? Hori komentatu gendun. Bai, euskal dantzak oso seksiak direla, hori komentatu genuen. Bai, oso. Eta ez dure, eta ikusten ze bizitasuna ematen dioten egunari, nik Hernanikoa bakarrik esan dezaizuket, baina batzokoa zora egiten. Baina, begira, nik adibidez ikastola pasaian jarri nunean, eta ikastolatik horrelako gauzak egiteko ezin ginen inolaz ere atera. Nola aterako ginen, beste gauza batzuetako ere ez badi maginen ateratzen. Eta nik joaten nintzen umeekin sukaldera, guritxeko sukaldera, eta han jartzen un plater baten gainean eta arraskan,
jartzen duen papel bat, zua ematen genion, eta guk abesti bat egiten genuen, eta, behintzat, saltoa egiteko eginen gai. Eta paperean zerbait idazten zenuten? Bai, idazten genuen, bai. Idazten genuen denon artean, bakoitzak esaten zuna, zer nahi zuen, edo zer ezu nahi. Batez ere, nik uste dut zer ez duela nahi, hori izan, erabiltzen genuna. Eta gero hasi ginen egiten ere erretzen, baino finkatuta gelditzeko naturan, gure nahiak. Eta orduan gauza honak ere jartzen genitun, paperean. Baina nila orduako Zurriola nari nintzen lanean. Eta han ere arrozka juten ginen, eta arrozka hundiagoa zan, ederragoa, etxekoa baino, eta han, pote batean sartzen nun papel batzuk edo horrela, eta zua ematen genion, eta pote txiki ez duazan, eta oraino joten ziren sugarrak ez. Eta, iturri guztiak irikita, bazpa ere, baina, mantentzen ohitura hori, txikitatik eta ikastola berri haietatik, bestela ezin genuen inun egin. Eta, barruan egiten genituen gozo guztia bestela. Nik aitortu behar dizut, beti beldurra eman izan didala suaren gainean salto egitea, ze gainera iruditzen zait Tolosan egiten duten sua oso handia dela, eta naizela gai izango salto egiteko, eta orduan beraz, inoiz ez naiz ausartu suaren gainetik salto egitera, baina txikiagoan nintzenean, noizbait egin izan dudana da itsasoan sartu eta olatuen gainean salto egitea. Hori donostin egiten da. Hori da. Groseko ondartzan. Hori da, bai. Zurriolan. Bai, ni gurasoekin joan nintzen eta salto egitera, eta nik ikasi dudana bintzat beti izan da, edo entzun izan dudana, 7 salto egin behar direla. Beraz, jak, 7 salto olatuetan, ze urarekin, suarekin baino hobeto moldatzen naiz. Bai. Eta Zurriola gauean nahiko bildurgarria da, Eta olatuak beti daude. Seguridade hori bazenun. Adibidez kontxara jute marin bazea askotan, bari egoten danean ez da olatuik izaten. Eta orduan 7 salto, 7 olatu hartu behartzen ditun, asko sobeto. Bai. Eta gero hasi zidan, bata ere, bagerakoek lore banatze, jendeari. Eta gero, ez dakit ikusi dezuten inoiz, Konstituzio plazan egiten dan San Juan ofizial pasun guztiz. Ateratzen da alkatea, zinegotziak, bai. Eta jartzen da plazaren erdian zugaitz bat, eta zugaitzen muturrean ikurriña, orain, lehen, jarriko edo bestela, hiperpotoa jarri beharko zan. Baina ez dakit gara jartare egingo zan, nik uste ez egiten zala, behitzat zinegotziak eta horiek, bai. Eta orduan, alkateak eta dantzatzen du agurra, eta gero beste garanak San Juan martxa, eta goizaldi taldeakin, dantza saio bat izaten da, oso polita, jendez beteta egoten da, gainera arratsaldea izaten da, ez da gauean izaten, orduan gauerako hangoa bukatuta dago, eta iazten dira, auzoetan suak eta suak egiten. Baina, eta urten ezaki nola ibilidean, eskerrak hemen euri pizka bat egin du lagun hauetan, bestera neko legorra zegoen, eta bildur pizka bat egin ikusita Nafarroa ikusi dugun bestela, Bai, egun haueko zuteekin, horregatik esan zuten Iruñerrian behintzat debekatuta zeudela suak, San Juan gaueko suak, ze aste hauek, astea oso gogorra izan da, eta larrialdi zerbitzuak, nahiko lanpetuta festa giroan ibili beharrean, eta nik uste dut mundu guztiak ulertu duela hori,
eta ez dela arazorik egon. Aurreko ostiralean hitz egiten aitu ginean, horren pozik eta horren alai, eta oso giro ederrean, eta hola, eta ja ordurako egia zita zeuden zuak, zute horiek, eta ze penagarri izan, ze pena ematen zuen jendeak etxetik atera behar izatea, ez? Eta ez zekitela nola aurkituko zuten bere etxea, ez? Eta batzuk ere nahiko patxal aurkitu omen dituzte beren etxeak, San Martín de Uns eta Ujue eta horietakoak. Bai, behintzat askok etxera bueltatu izan dute, bai Galinpetzuko, Eslavako eta Alergako bizilagunak adibidez, eta badirudi, alerta maila askoz txikiagoa dela orain, beraz, hoberuntze egin duela egoerak eta asko pozten gara. Ikaragarri, Nafarroa horren polita zegoen, nire dala gutxi pasatu nahi zandik, leku hietatik, eta zoragarria, eta kari zoroak, bakigu, horituta, eta horrek ematen dizu udarako poza, esaten dut, garia, moztuta dago, moztear dare, baina ze poza ematen duen, eta udara, eta ez dugu pensatu behar gainera, guzti gutxiago izango degula, ia San Juan eguna pasatzen dalako, ez daukegu, ustaila osoa mantendu egiten da, eta bat. Mantendu, eta orduan nik uste dut San Juanen jarraipen handia izaten da uztaila osoan. Eta nik behintzate hala pensatu nahi dut eta ilusi izugarrian batzen dit. Bezala pensatzen azten badin bagera batzui entzuten zaien bezala. Gaurtik aurrera iaguna mutxago. Ez. Horrela ezin da bizi. Ez dugu hori pensatu behar dugu haindik ustaila, eta guztua ere herrialdea bintzat oso potentea izaten dugu lanen. Zalantzari gabe. Gainera, San Juan gaua izaten da horrela desioak eskatzeko gaua la magia duena, beraz, guk desioak eskatzekotan eskatuko dugu ez dugula horrelako sute gehiago nahi, eta ez ditugula hori garrantzitsuena, Bai, ez ditugula horrelako sustuak nahi. Ikusi dugu. Zaila da naturaren aurka jutea, ze zaila. Beraz, naturan geixego laguntzen eta maitatzen ikasi beharko dugu. Hori da. Aritu naiz... Bai, Kontxita, aritu naiz begiratzen ohiturak, hemen Euskal Herriko herrietan egiten dituzten horrela ohiturak, eta adibidez, saran, ikatza botatzen omen dute hartzo soroetara eta etxeko teiatura, bedeinkapena jaso dezaten. Oso politia iruditu zaita adibidez. Edo berastegin, eta nire noiz baita epatu dudan bezala, nire aita, eta aitona monak, eta berastegikoak dira, bertan, urte guztian egoten diren txorimaloak hartu, eta txorimaloak erre egiten dituzte, hori ere oso ohitura polita da. Oso polita, horregatik esaten dizuet, herri bakoitza dauzke bere ohiturak, batzuk ezagunak izango dira, beste batzuk ez dira horren ezagunak izango, baina adibidez, txorimaloena ere, nik gaur arte ere ez jakin hori, baina gero, zerainen ere, San Juan egunean zagoizean, itxe horrean zua egiten zen, eta bere inguruan boita bat ematen zen esanez. San Juan dala, zurea eta zaporea kanpora. Altoa eta ganie barrura. Begira, hau gehiago gustatzen zait. Suaren gainetik pasa beharrean, suaren inguruan, nik arrisku gutxiago ikusten diot honi. Hau gustatzen zait. Zuk, June? Segurazko hori dana, nik uste dut jende zarrenak edo egingo zula. Nik urtero egiten da salto, Beste estilo bateko abestiak edo hiruak egingo zituztela, baina, eta gero, beste gauza bateri izaten zen, liburuak, testo liburuak botatzea. Eskolakoak. Hori dira.
ohitura hori. Bai, eskolako, nik beti matematikakoak zutara, beti gaizki biltzen nintzen matematikarekin, eta serretuta zutara. Aprobatzen balima zenitun. Noski. Problema izaten zen batzutan notak eman gabe zerela garaiontarako. Eta gero hasi ziren leku batzutan bakizuna egiten, hori egiteko eta liburuak erretzeko, ia nota jasota ero, San Pedro egunean. Ara? Begira. Ni San Pedro egunean, garai batean, leku askotan ikusi izan dut, noski. Eta hori nik uste moteldu egin dela, eta bat ia eta egiten. Nik hau ez nuen ezagutzen ez? Bazpare egun batzu gehiago itxaron, nota jaso arte, gero erretzeko, ez? Pentsatzet hori... Bai, eta San Pedro, bueno, San Juan eta San Pedro, suposatzen da, ondo eramaten zirela, ez da? Bai. Haiek ere azarratuko ziren, beren artean, Noski. Noski, ez dakit. Amabi lagun azarratu gabe kuadrilla, hori, haiek egiten zuten kuadrilla, Hortik dator, nik uste dut hortik datozela gure kuadrillak ere. Afariak ordaintzerakoan eta horrekin ere edukiko zuten, bai. Eta faltzea juten ziren, Bai. Faltzea juten ziren. Hor, seguro. Mai, zuk esan dezu, salto egiten zen? Bai, urtero egiten dut salto. Atzo tokatu zaidan Hernialden adibidez, ikuskizuna geneukan, akelarri moduko ikuskizuntxo bat eskaini genuen. Hori, herri txiki askotan egiten ari da azken garaian, igual pandemiarekin lagunduta bai, horrelako ikuskizuntxo bat, dantza bat, zirko pixka bat edo, eta gero sua pizten da. Auzoetan bai egiten dute igual zagiardoa edo ez dakit zerbait prestatu, otoru bat edo, eta gero piztu sua. Eta nik bai, gutxi gelditzen denean, edo fogata txiki batean umentzako dela, salto egiten dut. Igual semearekin, eta bueno, txikitatik ohitura daukat, eta uste dut urtero salta, ez dakit, ez akordatzen urteren bat, ez dudala salto egin, hasik. Eta sentitzen duzu horrelako beldurra, pentsatzean, aurten ez balin badute salto egiten, zerbait gertatuko da. Ez, baina urrengo egunean, ez eukitzea arropan usai hori, pena emate egit. Baina bai, zerbait egiten ez dezunean, eta betiko ohitura balin badaukezu, zer gaizki sentitzen zean, ez da? Bai. Ez saltoan atik, baina beste gauza batzuk, beste egun batean, edo beste familia arteko jai aldi batean, edo egiten balin badezu horrelako zerbait, eta ez balin badezu urte batean zerbaitengatik, gelditzen balin batzea, ez da egin gabe, esaten duzu, honek sorte txarrakarriko alditz. Bai, niri askotan gertatzen zait. Esatu behar dugu, ez, txorakeria dira. Txorakeria dira. June, zuk nola ospatzen duzu San Juan gaua? Ez dakit horren txorakeria dira nik, Ez? Ez dakit. Bueno. Ez dira hainbeste txorakeri. Hainbeste jendek moitzeko balio balin badute eta pozik egoteko azarratu gabe eta etorkizuna ilusioekin begiratzeko, nik uste dut oso garrantzitsua dira loko diturak. Eta San Juan zua oso itxatzita dago gure herrian, eta espero dut, gure herria ere gero eta hobeto jongo dala. Bai. Zarrantzari gabe. Hori bai asmo ona, herriarentzako asmo honetako bat, bai, San Juan zuari eskatu beharrekoa. June, zuk nola ospatzen duzu? Nik normalean dantzataldeakin, txiki-txikitatik dantzatu izan dut, beti udaletxeko plazan dantzatzen dugu soka bat, eta iristen zenean adin batera dantzatzen duzu gaueko soka dantzan, eta soka dantza horretan pizten dela su txiki bat, eta bukaeraldean, eta denek salto egiten dugu zuan gainetik, eta gero auzo berdinean urtero pizten da izugarrizko su handia, eta guk dakagun ohitura da, ez dakagu abestirik edo, baina bai ematen ditugula 3 buelta soan inguruan. Begira. Eta, esan bezala, beti da, bazpadare, egingo dut. Guazen itea. Eta atzo zen, eski agian euri hasiko du ez, tal, ginen hor alde baten da, guazen, bazpadare buelta ematea, eta askok ez dute ohitura, baina guk kuadrillakoekin bai emate ditugula 3 buelta horiek. Bai, bazpadare eman egin gardia bueltak, Hori da, ipatzen genuena, ez? Ohiturak horrela mantzentzen dira askotan, baita pentsatzen duzuloko, ez badute egiten zerbait txarra gertatu daiteke, beraz? Bai.
Egingo dut. Eta ala pentsatzen dugu, eta bazpa ere, esaten dugu, bazpa ere egin da dugu, holezen. Holezen, atzo, hemen, kriston zaparra da botazon, justo piztu zutenean. Eta, bueno, jende guztia, bakoitza bere txea jutzan, eta ero berriz ateazien, ez dakit berriz piztu zuten, ala ez, baina kristona izan zen, ikaragarrizko zaparra da. Bai, atzo, hemengo, Gipuzkoan behintzat segulako zaparradak eduki genituen, eta nik badakit antolatzaileak ibili zirela azkeneko momentura arte, bertan bera geratuko da, ez, aurrera jarraituko dugu, aterkiak, bai, beti horrelakoak gertatzen dira festetan, baina, bueno. Hori gertatuko zizaien, segurasko arrazateko, gero 70 sartu zinik ibili bidan horiek. Ikusi dituzue bideoa? Ikusi ditugu, bai, entzulei kontatuko diegu badezpada ere, Arrasaten goizeko entzierroan, bueno, hasi dira korrika, jendetza batu da eta pilaketa eragin du horrek, eta, bueno, pilatuta hor, zezen plazaren atarian edo ezakit nun egin duten, eta bapatean hortxe iritsi dira xixenak atzetik, eta sekulako susto hartu dute askok, bai? Baina ikaragarria, Ikaragarria, porque batzuk oso behan gelditzen ziren, besteranekoak gainean zituzten. Bai personak alde batetik eta zezenak bai. Bai. Eta ezi batzu... Gainetik pasatzen. Bai, eta ezi batzuk hori horako gauzak ikusi izan ditugu Iruñan, Iruñan, bai. Bueno, nik uste dut hemengo txikiak ziren, eta nik uste dut bat zituztela potxoka batzuk edo zean jarrita, agarretan. Bai. Bai, ez da... Nik goienak zabaldu dituen irudietan ikusi dudanaren arabera, ez zait iruditu zauritu larririk egon denik. Ez omen da egon. Ez omen da egon. Aizu, gau pasa amaitzeko modu oso egokia horrek esnatu egiten zaitu, Bai. Esnatu beharko, baina batzoi esnatu beharko ziren bizitza osorako, Gero ikusi bet nola sartzen ziren, eta denak gelditzen ziren atean, ez zuten lekuik egiten urrengoak ere sartzen zireneko. Bai, ez dira oso ondo antolatu ez. Ez, beraien artean ez dira bat ere ondo antolatu. Lehenengo, nik Arrasaten zierra izaten zeanik ere ez nekien. Horixe komentatu dugu, guk ere ez genekiela entzierroak egiten zituzenik Arrasaten, baina, bueno, badirudi gaur goizan behintzat egin dituzela, eta ez dakit lehenengo aldia den, baina agian azkena izango da horrelako. Bai, horrelako ikusita. Bai, ez bali badute gehiago ikasten. Ikastaro batzuk hartu beharko dituzte, Udara honetan. Horrela kondizioietan behintzat ez daitezen jun. Iruñara, Bueno, Conchita. Iruñatik ezien aterako. Bai, esango nuke. Ezien aterako. Horrela, parrezka, etzait burura etortzen modu egokiagorik, Conchitari agur esateko eta denboraldiari agur esateko, Conchita. Horixe, begira zederki bukatu dugun, Oso ondo. Batera azarrotu gabe. Bueno, gure artean ez gira, inoiz azarrotu. Ez, gure artean ez. Hori sekula. Beti kanpoko azien. Oida. Ginen kanpoko ekin. Beti besteekin. Naiz eta oso gertukoak izan besteak ere, baina esan gure tartekoak. Hori da. Conchitari agur esango diogu, eta Popatik taldearen abesti berria entzungo dugu ondo iruditzen bazaizu, Ederki. Eta muixo hundi bat, eta udarra zoragarria opa dizuet. Berdin, Conchita, bagoaz abestiarekin. Bueno, agur. Agur, gozatu. Jolastuko gara, elkar gozatuko, biok larru bizian. Besarkatu nazazu, tapiztu nire sua, zure mingainan nahi
Ganazazu goxoki, nizure karamelu, ta zu nire beroki. Azazu ez beti, itzikan zoroki, osorik ganazazu. Ganazazu goxoki, nizure karamelu, ta zu nire beroki. Tiraidazu hiletik, ipurdia oskatu, nire zirrikituak xurgatu, zurrupatu. Segi horrela, gora eta bera, hau bai plazera. Denbora geldituko nuke, gelditu orkestra. Baina ze hostia gelditu, jarrai dezala festak. Osorik ganazazu. Ganazazu goxoki, nizure karamelu, ta zu nire beroki. Azazu ez beti, itzikan zoroki, osorik ganazazu. Ganazazu goxoki, nizure karamelu, ta zu nire beroki. Dantza nazazu dantz, busti zaitez nikan. Dantza nazazu dantz, busti zaitez nikan. Esan lastana zer nahi duzun zuri egitea, esan zer eta nola. Kontxitarekin bidaiatu dugu Euskal Herriko hainbat txokotara, ohiturak aipatu ditugu San Juan sua edo solstiziaren suaren inguruan, baina urrutixeago joan nahiko nukenik, uda giroan gaude, oporrak badatoz, beraz, zer iruditzen joaten balin bagara Kanariar irletara? Primera. Bagoaz, agurtzan erekin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Esango dizuet ume kapritxosoen moduan nabilela. Azkeneko zagurtzan ebelontzaran gurean izan zenean Kanariar uhartetara egin zuten bidaia, baina ni nintzen hemen, eta hortxe joan natzaio agurtzan egia beretzegoen geixeago zukutzerik Kanariar irlen historia, eta zerbait hortik kontaz izaguken, eta baietz esan digu. Agurtzan ebelontzaran, atxaldeon. Atxaldeon. Ez dira, errexan maitzen Kanaria uharteak. Ez, gainazuk saio politia galdu zinuen, ze goiuri jarri nizkien, ola, hortzak txorrotx, Kanaritara joteko gogokin, eta inbidia partitu zan eunen zure erdin, omentzinen inigo, plazan erdin, bai. Eta esan diazu, nik gehiago nahi dut, gauza gehiago ekarri ditut, zuen gana. Ne amak enbidiakin ez, baina autoestimakin esatit baiet. Bueno, ez dakiz erran logea. Bai, nik amak izatizun ez, uepa. Zesatizu, inigo, zube da autoestima etxera, ez? Sardadia, zube da autoestima. Autoestima banatu zan egunien lehenengo lerroan zinean dolako esatizkit. Neri amak inbidiakin da, arrazoia baka, Enbidios esamarrazea? Bai, egia esan, baina, inbidia ona da. Horregatik kafea prestatzera joan naizenean esan diazu, nik nahi dut. Gaina hola, kafea norbaitek zerbitzatzea eta hemen lasai hartzea gauza jarra izatea, Gozatu kafea. Bai. Eta zuen zule prestatu, gure bidaitxoarekin gozatzeko. Zabiltza liburua kuskusatzen, Bai, kuskusera xamarra naiz, eta inbidiosa kuskusera dena gauzket. Kuriosa, baina, Hori irakorrita gero utziko dizut. Carmen Castelloteren poesia liburu hori. Ados. Oso liburu ederra da. Hori da, 30ko hamarkadan Euskal Herritik, Bilbon jaio zen, errefuxiatutako aurretatik, ume haietatik, bizira onduen eta haren lana ere erreskatatzeko modukoa zen, emakume gutxi horietako bat, eta oraindik bizirik da, Mexikon bizi da, eta poesia liburu ikaragarria berreskuratu du Carlos Olaya aktore eta aktore eta idazlea, edo kazetaria eta dramaturgoa eta denetarik egin du Olaiak, eta exilioaren inguruan eta gerra zibilaren inguruan ikertzen topatu zituen poema batzuk, poema horiek publikatu nondik otezetozten eta emakume honen semeak
interneteko publikazio hori topatu daizu hauek nire amaren poemak dira, eta hemen dago, eta gustora izin gudu zurekin. Bai? Eta hortik abiatuta bildu dituzte poemak, bai. Egunen batean, bai, lantxo bat egiten dugun lan horren inguruan, ze merezi du, bai. Bueno, orduan utziko diazu irakurtzeko, ez da? Utziko ditut irakurtzeko. Bale, nik ekarrik izkizut etxeko lanak, Gero, gizue, beti nerekin liburuak ekartzen jutela, gomendioak, eta, hoxe, Kanarietara goaz. Noruntz, nondik, nora? A ber, denak aipatu nahi nitun pixka, denak, ez dakit denbora maiko denak aipatzea, baina egon goiure ez da sekule egon Kanarietan. Lehenko nerekin el hierro nagontzan, baina, bueno, bakizu, imaginazeoke, magiak ite dituta onginen, han, ez da? Bai, onginen. Junere ane hontzan, eta inigo gaur, etorren ezu Fuerteventurara? Bale. Egon zeate sekula Fuerteventuran? Ez. Eta Fuerteventuran izen horrekin zer gertatzen da? Aizea. Bai, aize asko dago Fuerteventuran. Uste nun goiurik Portaventura esan guztura, oso zalea da. Ez zara Portaventura zalea? Ez? Nixego konbentzita. Itzi gabe utzi duzu. Bai, ze uste dala... Zule antiplana, ez da? Bai, indizadak ezun sorpresaik txerrena. Osa, nahi esati dazu guain goazenak Portaventurara, eta esati dizut, bale, ni aten gehatuko naiz. Baizea. Ni super Portaventura zarean niz. Ja. Da, gitzitzein duguntaz. Beti tortzen da ondo, mochilak zeintzeko norbait. Bai. Ara, goiori? Mochilera, baina tira. Goiori goazen Fuerteventura. Ana izea indartxu. Aize indartxua dau, orduan, Fuerteventura, sekulaz bali mazatean, oantxe esplikatuko izut, ze ederra dan. Mendien abali mazue, ez jun Fuerteventura, mendik ez dau. Eta berdea gure Euskal Herriko bertan abali mazuere, hortarako beste irla batea jun bertezue. Fuerteventura da, salvajea, dau aizea. Eta kolore paleta, kolorek die marroiak, okreak, horiak, horako lur koloreak, eta aldin behinzka, belartxon bat olateatzea berdea, baina, hango paisaia da, oso berezia da, eta gure berdetik area jundakon batzuk sorpresa hartze dute txarra, baina, Afrikatik oso gertu dau, Fuerteventura, nik uste 80 kilometro dela, kontinentetik irlara, eta horrek ere, egin ditu ere oso ondartza amaiezinak, politiak, are txuri-txurikoak, eta aipatu nahi nun ondartza bat, Kofete, dagola Fuerteventura hegoaldean. Dagoen sartuko esateazuek Googleen eta Kofeteko argazkiak aterako dira, ura, koloretsua, sekulako eguzkie, ni Kofeten egon nitzenen, zen sekulako lainoa, sekulako aizea, eta Kofetek badauka, da postaleko argazki bat, hor Googleen dauden argazkietan, baina, erakutsiko ditugu bide bat, ez? Nijo nitzen egun hartan, bazaukan horako tetriko tasuna. Da, ondartza amaigabe bat, eta daukolako pareta bat mendina ez, marroi kolorekoa, eta orduan zeru grixarekin dola, zan olako, amate zioan... Estetika apokaliptikoa ez? Munduaren amaieraren... Munduaren amaiera da Kofete, eta han Kofeten etxe bat dau, sekulako etxea dau, eta orduan, esatezu, baina zen kristo, etorri zan honea bizitzea munduaren amaiera honetara ez, eta aurreko nahi patu ginen bai, el hierro, irla ere, hegoaldean dagoena, erabilizutela ere bai, exilio moduan edo gartzela moduan, ez, eta Fuerteventura ere bai. Eta etxe hortan, dirudienez, Gustav Winter Alemaniarra Alemaniarrak eraiki zuen etxe hori, eta badirudi, badakizu ez, hor gero ere sortzen diela olako historioak, batzuk egiak, besteak ezurrak, eta ahozkotasun hortan ez, batek bat kontatu du, besteak bestea, eta azkenean, historietako bat da, edo teorietako bat da, agian, Alemaniatik aldegindako nazi bat zela, eta han eraikizula bere etxea, dorre bat dauka, eta esaten dute hainbat nazi exiliatu zirela Fuerteventurako txoko honetan. Bai. Eta aria jote zenen, esatezu, hau bakardadea. Ze, karo, ondartzak gu hemen kakapillen otegea ez. Gure ondartzetan, gure ondartza txikietan, baina han, olako dimensiotako ondartzan,
bakarrik egote horrek bai badauka olako, misterio puntu bat. Eta, kontu edan, Fuerteventura ere izan dela hainbat libururen, sorleku edo, apartekotasun horrek eman ditula hainbat historio, eta, kontu edan, Alberto Vázquez Figueroa, bera kanariarra da, idatizula liburu bat Fuerteventura izanekoa. Orduan, Fuerteventura jutu alema gaudan hontan, liburutegia jungo geha, gure herriko liburutegia edo liburu denda batea eta Fuerteventura erostea edo eskatzea daukagu maileguan, pixko bat, literaturaren magia horrekin irla, magikoago bihurtzeko. Zer dutzen? Oso ondo. Zoragarri. Bai. Gero bada beste liburu bat, Lucia Etxeberriak idatzitakoa, isiltasuna daukana edo, el contenido del silencio, eta hemen ere, olako drama eta trama bat pasatzen da, heriotz baten inguruan, eta Fuerteventuran kokatzen du, eta zergatik ez, budera ontako irakurketak. Baina beldurra pasakoet, zenik Bila Winter honekin... Bila Winter honekin pixkate beldurgarri da. Egi esan... Oain, abandonatuta dago. Ez esango nuke, Itxura mintzat badu ez. Urrutia ikusten da, eta badauka olako, pasarte ilun baten zantzuk badauzkata. Gero gainea, olako literatura popular hortan, eta Fuerteventuran jendearekin hitz ekezunen, esatezkizue, hemen bizitzan Alemaniarrak etortzen zian, da horren bakoitzak bere imaginarioan, auskalo ze historiak kontatzen dituen, ez? Eta... Jendea bizi da, Gaur egun jendea bizi da? Pedro eta bere osaba Agustin. Ui. Jesus. Benetan? Bai. Eta naziak Egon da, 20 urtez abandonatuta eta guain beraiek bizi dira. Okupak. Ez dakit. Pentsa ez naziak ez daude, baina desokupakoa joten badia nahiko nazi bilduko da. Bai. Wow. Baina, ondartza hauetan, ondartza hortan gaina intzen olako lantxo bat, garai baten etortzen mentzien dordokak, arrautzak errutzea, eta, askotan gizakiaren presentzia horrek dordokak usatze ditu, eta agontzan olako proiektua dordokak ekartzeko, ez dakit dordokak ikusteko aukera izango da, baina, Fuerteventura bazoazte, kofetea juntzak ezte favorez, bakarrik gotea. Baina bai mazue bullizioa eta txiringito bate badau, baina nire jonitzenen itxitazion. Oie pasatzen da, ez? Eta han bakardadea bilatzeko, Fuerteventuran, kofete. Inigo, ze bai? Bai, ni asko gustatu zait. Bai? Bale. Kofeten disko oso bat idotzi daitekela. Ara? Komposiziorako leku zoragarria da. Eta entzuten egara Rogelio Botanz, euskaldun kanariar euskalduna, edo? Eta harkiaren inguruan, uste dut kantuak gogoz didatziko lituzkela. Oso kantu alaiak ez dakitaterako diren, inguru horietan baina. Euskitxu bali madau eta konpaino honen bali mazaude eta hola, baina melankoliko xamar bali mazaude. Eta lainotze bat zaizu, eta ize pixkat. Adios. Bai, pixkat. Aian, anari... Bai, kantautore autolitikoen kluba instala litekean, bai. Bai. Zen bella nola ez. Zu bakarri joan zinen edo? Ez, lagun batekin joan ditzen, lagun hon batekin, da gaina euk egin idea zoragarria, kofeten loitxiko, playan inberdeulo. Ui, ama. Eta, zeotean gazte izatea, eta lasai jutea, eta... Ausarta bezain ez jakituna, ez? Gaina garai hartan junitzenen ez pentsa, hola, mobilek, ez genoken ezer, hola. Ja, horrek esan edu urte batzuko hauzketela, baina. Eta, akordatzen naiz hori, esan zegula lagun bate, kanarietako lagun batek, area jun behar dezu, toki zoragarria da, ze da, magikoa. Kau, iritsi area, esan dizuten bezala, hola, lainoa, sekulako aizea, eta esaten ginen, ai ama, no etorri galota, eta orduan, jak egun ginen, loen ginen bertan, da guatzen nahi ze komerik bilen ditun mareakin, ze
ez genuen kontrolatzen marea noaino iriste zen, eta orduan, gure zakuak iaia bustizian, baina, antxen genuen kofeten. Gure bidaiariek maren kudeaketarekin beti dozkate arazoak, Angel Kuerdok ere behin kontatu zigun, ez da ginuntze bilen pirauarekin olako kobazulotxo batean sartu eta konturatu zenerako kobazulo ari zen betetzen eta horrelakoak. Olako zerbait izan ez? Bai. Agian, honetortzen dien bidaiariak felizianotik ere bautelako, ez da? Piskat bai. Bai, eta felizidade puntu bat ere, bai, ez? Eta bidaiak hori badu, ez? Gero, bazoaz kofetera, dena polita, dena postalekoa, zemuz kofete ondo, nigo goratzen ez, mareak ia harrapatu egintuela. Egia da, beharrezkoak dira horrelako anekdotak. Bai, eta hortik ere badozkagu zer ikasiak. Horrelako bidei batean ondartzan lo egitea otutzen bazaizue, kalkulatu marea. Bai, gaur egunen gaina, baina gaur egunen sorpresarako ez dau batez, tartek, zeia, esate izu, interneten bidatezu marea nioizu jokoan da, bakizu gaueko 12 eta 7 zenbati jokoan, orduan, bai, ondo dau, baina, Bai, mugikorrak ere izorratzen dira. Kotxen uztea dara ere, bai, ez da. Siesta ikizun bitarten mareak harrapatu zaitu mugikorra busti, eta orduan mugikorri gabe geratzen da bidairako. Bai. Baindik abenturarako espazio ematen digu. Egia da abentura neurri batean badabilela mugikorra izorratzearen bidean, ez? Hor giro horretan. Behin mugikorra izorratzen dela, hor. Nik uste momentuko krisia pasata gero igual lasaitu itegal, ez? Mugikorri gabe, baina, gaur egun momentuan, nahiko dependiente naiz ni eta ustez gehala, baina bai. Ez, kibako. Batez. Nik denboran atzen godet, oan jake haien mugikorrak inda bat eta beste, baina pixkat Kanariar uhartetako natura ulertzeko, Gran Canaria jute bale magea adibidez, Gran Canarian, duna zoragarriak gaude egualdean, Maspalomas izeneko dunak, eta gertatzen zaigu ez, juteza Gran Canaria eta, motel lehorrazeok, horretzeok, bate arbolik eta hor, motet, lahartzi jabakarri zedek eta... Esan honiken, bai. Area junatxok eta playa eta, baina, adiez Gran Canariak, irlak, dala irla nagusia, sufritu du europearren presentzia, eta azken batean, gizakiak, uste ditu, Uztaitu bero aztarnak eta batzutan politia, beste batzutan ezain politiak, ez? Baina ez da gertatzea, Europerrak iristen dianen Kanarieta, topatzea juzte irla batzuk, temperatura eharrakin, urakin, lur oso emankor batekin, eta ez da gertatzea, adibidez, jartzen dituzte, Europan, Europerrak hau deskubritzen irrauek topatzean, azukrea eramaten dute ara. Azukrea oso preziatu ezan Europako elitean, ez? Eta orduan, hasten dira azukrea landatzen, azukrea bildutakon kristalizatzeko badoka prozesu bat non egurpila behar dezun, eta egurra nondik hartzen zuten, Kanariar uhartetako basoetatik. Eta guain, hau denak lehor balin badare, esan nahi du, garai baten Europako eliteak azukreekin eharki goxatu ziela, eta bertako basoak ustiatu zian, moztu zian, eta, landaretza bertakoa zen basoa, agur, eta jain jogur. Sekulako sarraskia. Sekulako sarraskia. Gero gertatzen da, deskubritzen dutenean, Europarek deskubritzen duten Amerika badaula, ikuste dute Amerikan ere azukrea landatu daitekela, eta produkzio oso ona dela. Eta azukrea batetik bestera mugitzeko nola ez dan iraungitzen, Ameriketan hasten dira kainabera azukrea landatzen, eta orduan sarraski ura Ameriketara ematen da. Baina Kanarietan sarraskia egin dute. Gero gertatzen da, ronaren kulturare badagola. Azukre kainaberakin ronare egiten da, orduan La Palmara bazoazte, orain oso ezaguna inda irla volkanaren gatik, baina La Palman, ronear bat eateko aukerare badago, eta modu batez ere ekonomia lokala egiteko. Inogori belarriak tentetu zaizkio. Rona esan dezulako. Abaino. Ron areukas. Ron. Hori izan nahi dela 20 urteko kuña publizitario bat. Bai? Irratien egiten zuten. Akordatzea? Bai. Baina, hango rona zan edo...
Rona Kanariarra da, Bai, Areukas. Areukasangoa da. Marka ezagunena badaude beste batzuk hor, Bai. Artemi eta... Bai, badari, bai. Hasi niz begira, baina Bai, Guajiru ere bertakoa da, nahiko ezaguna. Guajiro, bai. Bueno, orduan, Rona. Eta gero, ja, behin azukra dijola Kanarietara, Europan 19. Menden zeon pilpilen ehungintza industria, eta orduan zegartzen dituzte tunerak landatzen dituzte. Tunerak dia, badia Mexikon oso ohikoak dien, bueno, Mexikon kaktus asko daude, baina olako kaktusak diala borobilt obalatutan kedakoak, eta daukate frutu gorri bat. Bai? Txumberak deitzen dienak. Ba, bueno, landatzen dira tunerak, ze tunera hauek daukate kotxinilla izeneko hartxo bat, eta har horrekin tinte naturalak egiten zian. Ara? Horren, ze pasatzen da? Ba, Europan ehungintza industria pilpilantze honean, tinteak bertzien arropa tindatzeko, eta Kanariar uharteak ere horretarako erabilizian. Eta horrek ekartzen du, bueno, berriro ere, olako monokultiboak edo, abian jartzea, ez? Momentuan dirua ematen dute, baina gero, aurkitzen dienean tinte industrialak, aio, agur, tuneratxoak, eta orduan, erabiltzen zian ere asko espazioak mugatzeko. Adibidez du daukazu ze Kanaritan ere hauntzak asko dare, eta hauntzak azta ere eharra dau. Bidea zabaleko ere eharra dau, baina hango hauntzak azta ere eharra dau, haizu. Esan beharra dau, Eta orduan berabiltzen ere, hemen paeta jartzen dien bezala, harri gorrekin daula, han tunera jartzen zian espazioak banatzeko, eta mugarri moduan, eta hauntzek antxe biltzen zian, belarra jaten. Hauntz gazta gainera, bertan baritate desente daztatzeko aukera dago. Hemen ohituta gaude, hauntza gazta, ez dakit, hauntzan gazta entxalada jatetxetan jartzen duten, beisiko hori, eta iaia hortara mugatzen da, gure hauntz gaztaren ezagutza. Hemen badaude, hauntzarekin gazta ekoizten dutenak, baina... Hemen badare, baina ez dira gehiegi, ez dira ezagunegiak, eta uste dut, hauntzaren gaztaren inguruan kultura gutxixan bar daukagula, orokorrean, akaso entzuleren batek esango du ez, nik, ondo, baina orokorrean hemen oso ardi gaztazaleak era, edo nasketarenak, behia eta ardia nastuta, baina hauntzaren gaztak badu bere espazio benetan interesgarria, goxoa eta zautzeko modukoa. Bai, nik uste gaztazaleak geanak, baukegula otxura ez, gaztak probatzeko, baina egia da hemen ere Euskal Herrian Idiazabalek egin duela olako, ez, bere lana egin du, eta orrun, konsumitzen dugu ardi gazta, baina hauntz gaztak ere, baditu gaina oso propietate onak, eta hauntz esneak ere bai. Ze askotan, behi esneari alergiak eta dauzkagunen, askotan hauntz gazta probatu, eta ondo egiten dugu, orduan, hauntz gazta ez barkatu esnea. Hori da bai. Esnea. Orduan, eta Kanariar uhartetan, eta bereziki Fuerteventuran, hauntz pille dau. Pille. Pilla, patata tortilla. Porque en el mundo entero siempre hay un rumbo nuevo. Eta aurrekoan aipatu nitun, platanondoak. Bai. Orduan, pixka bat ulertzeko ere, bereziki Gran Canariako lehorte hori, eta gero ja Tenerifen daude platanera pilu bat, eta La Palman ere, azken volkan honek asko aurretik eman ditunak, platanoa ez da Kanarietakoa, eta ez da ere, gaur egun, platanoeko izan nagusina Ekuador da. Bai? Baina platanoa ez da Hego Ameriketakoa ere. Orduan, platanoa dator Indiatik dator, eta, horri biltzen zianak, abenturazaleak itxasontzietan, bakartzen zituzten espeziak batetik bestela, gaur egun itxen dugu hori ere bai, ez? Nik ekartaitun ere espeziak landaretxoak beste tokietatik, baina, konturatu zian platanoak, Kanarietan landatu platanondo bat, eta azik izala eta platanoa matezula, orduan platanondo mordoa landatu zan, eta kontua da, gaur egun latifundistak dira eta sekulako boterea daukatela platano produktore hauek. Eta platanoak ur pila bat behar du. Ur pila bat. Orduan, hor ere, gaur egunean, Tenerifen adibidez,
Tenerife ere oso berezia da, ez? Ze da, Gipuzkoaren tamainako irlatxo bat, baina erdian teide dauke, da dena da volkanikoa. Orduan ze gertatzen da, jendea bizi dela kostaldean, eta kostaldeko eremu lauenak dia platanondoenak. Esatezu, baina han malkar horretan etxean nola indue, nun ingo due ze inguru lau guztia platanondoentzako dagoin da, eski gukeo, eharra jatetu platanok ez, eta garrinarok ere saltzen ditu ez, Kanarietako platanoak, hori platanondoak daude, orduan, ikus dezazuen nola, momentuan puripurian dauden produktuek toki bateko ingurua nola aldatu dezaketen ez, eta platanondoak politak dira, ze batutan dirudi zaudela Venezuelan, Tenerife iparraldean zaudenean, eta holako etxe eder, kolonialak ikusten dituzunean, esatezu, dirudi Kolombian gaudela, ez, Tenerifen gaude ez, eta gero nire duda da ere, duda ez dakin norbaitek argituko egiten, askotan aipatzen dugu arkitektura koloniala, baina Ego Ameriketan eta, baina Kanarietan ere arkitektura hori berdina da, eta Kanarietan lehenago sartu zian Europarrak, orduan, zer da, Kanarietako arkitektura ara emana, edo, ordu da dauzket, zakit? Hortxe zalantza. Nik beti ukiet ere zalantza hori, ze, arkitektura kolonialarekin gertatzen dizu gauza bat, antzak jo duela Kanarietako arkitekturarekin, edo Portugalgo gaur egungo hirien arkitekturarekin, Espainiar estatuan topatzen den horrekin berarekin baino. Egia da, ez? Eta gaina... Guatemalako lantiguan zabiltza, eta askoz gertutasun gehiago sentituko duzu Portugalgo hiri batzuena. Bai. Espainiko hiriena baino. Egia da. Hor portugesak ere, portugaldarrak ere ibiltzia. Bai. Itxasoan jaioak izan zian eta iritsi zian, ez? Munduko bastar askotara, eta ziurrenik ere inigo, izango du hortik asko, ez? Ze azkenean penintxulan, eta Euskaldunak ere iritsi zian Ego Amerikara, baina ez dituzten hemengo baserretzankerako erekinak egin, ez? Edo dorretxeak edo. Hori dia, oso kolore bizietako fatxadak, leio handikin, argitasuna sartzeko, egurtaia politoiek, ez? Askotan, balkoiak ere, egurtaia politekin eindakoak, Gran Canarian bertan, hiriburuan ere, aldezarrean daude balkoi batzuk zoragarriak dienak, eta, begiak itxizkeoz, eta areaman ezkeoz, esango zinuke, nunago, agian Mexikon, agian Guatemalan, Gran Canarian. Ahora. Perfecta, el frío es una excusa para abrazarte más. Si la casa está muy sucia, nos vamos a... Ikusten ari garen irudia unongo da? Hau da... A ber, ez dut ikusten? Jarri dut eraikin kolonialak Kanariak eta hausia gertu zait, baina ez dakit zehazki... Adiez, La Laguna, Tenerife. Orotava herria da. Orotava, koloniala da ere. Eta gero badago ere La Laguna, Tenerifeko, edo Kanarietako Salamanca bat dena, ez, unibertsia du eta gazte mordua jotzen da ikastea La Lagunara, eta Lagunare patrimonioa da, UNESCOren patrimonioa da, ze, benetan, zoragarria da, hango kaletan ibiltzea da, pixka bat, bidaiak egitea Ego Amerikara, edo Kanarietara. Eta gurtzan ebelontzaran agurtu horretik badauko oraindik kontatzeko gazatxeren bat? Bukatuko detola belexen, bakizu hasten zizketan eta aia arkitektura zizketan, eta aurrekoan aipatu nun, baina ezin aipatu gabe utzi berriro inigo, zuetzinen hemen, eta arkitektura defendituzun, eta Kanarietako arkitektura defendituzun gizona Cesar Manrique, bera artista, berak esatezun artea eta inguru giroa eskutik doazela. Eta Lanzaroten izan ez bali mazate izan, baina jutuko asma bali maukezuen, mesedez, Cesar Manriqueren fundazioak edo baditu horretxe batzuk, eta Cesar Manriquek itezuna da, etxeak, bizilekuak naturan integratzen zitun. Eta horren, askotan zoaz bere kobazulo baten dauke etxein da. Zu bazua zarea, eta esatu baina hemen ondo bere etxea, lurrazpin, eta da zoragarria, eta dauka etxe bat izena duna kaktusen jardina, eta badaudeia 4.000 kaktus bertan,
tartean tunera asko, eta ikusten da nola argia ere integratzen duen etxean, hau da, kobazulo batean, eta gero inguruko landaretza ere beretxearen parte da. Orduan, Cesar Manrike ezen aipatu gabe utzi, eta Cesar Manrikek Lanzaroten lan asko egin du. Turismo masiboare egin zuen, 92an hiltzen, istripuz, turismo masifikatu eta arkitektura, azkenean makrohotel hoien aurka, ez? Eta, berak egindako lana, haupa Cesar, txalo bat. Cesar gehiago behar ditugu munduan, eta aipatzekoa da, hori, arkitektura, eta Cesar Manrikek entzun lana. Eta horreko astean gogoan dut Josu Iztueta gaipatu zigula Tolosako bidaiarien txokoan orkestu zenutela, esango dut, zean bazinen zu ere, Juanjo Ramosen Sucesos en la naturaleza canaria, relatos para curiosos liburua, eta uste dut badela ez, bertako natura eta hainbat sekretu oso ondo ezagutze dituen pertsona bat, eta oso liburu interesgarria behar du izan. Oso, Juanjo Tenerifeko naturalista txorizalea da, Tolosarekin lotura badu, Josuren laguna delakon, eta berak badu mundua ikusteko manera bat. Eta ikusten du mundua naturalista baten ikuspuntutik. Orduan liburu hortan 58 kontakizun daude, baina hori, kontakizun horiek irakurtzean, Kanarietako nik sekula pidatuko ez nuken begi batzutatik ikusten ditu Kanariak, ez? Naturalista eta, natura gozatuz eta gozatzeko indako liburu bada. Orduan, Kanarita balimazo bazte, da liburu bat poltsikoan eraman beharrekoa, ze bidaiatzeare bada askotan esatet begi berrekin itzultzea, ez? Eta askotan, erortzen geha betiko gietan edo betiko lagun batek esan zian hau ikusteko, baina, Juan Joken baten ditu beste, prentza batzuk naturaren ingurukoak Kanarietan, eta irakurri beharreko liburua. Eta beste liburu bat, edo beste idazle bat, komentatu dezaket. Asker. Bukatzeko, nola ez, emakume bat. Ezen aipatu gabe utzi, Elsa López, Kanarietako idazlea da. Aurten eman diote Kanariatako sari irabazi du, Premio Canarias irabazi du, poesia idazten du, eta, poesia eta eleberriak ere idazten ditu, eta berak kanpoan denbo asko pasa ondoren Kanarietan dago orain bizitzen, eta irakasle badela esango nuke, eta berak sari hau dedikatu zien Kanarietako emakume guztiei eta idazle guztiei, non orain arte oso gutxi aipatuak izan diren, eta rekonozimendu bat egiten die uarte horietako emakume idazlei eta emakumeei nolabait ere historia ere beraiek eraiki dutelakon. Gurtzan ebelontzaran, plazar bat bezidezela, badauzkagu hainbat eta hainbat liburu eta idazle dagoneko gomendatuta hemen, Kanaria errealitatea beste modu batera ere ezagut eta bizitzeko, eta, gurtu dengo zaitugu. Aurtengo denboraldian ja azken hitzorde izango dugu gorkoa. Baina iraietik bueltan izango ditugu abentura berriak, liburu gehiago, eta... Ze ondo. Egingo dugu berriz ere, topo. Plazer bat. Eta Kanaria duzletan genbiltzala otu zait, badagoela kantu eder bat nahi taldeak badako uartia izenekoa, eta honekin egingo ditugu rengo minutuak. Litekenarekin zabaldu begiak dalanariekin badako uartean ez dago itxasorik, kartzelak badaude baina ez daukate aterik, ez agertzen mapatan, ez baitago mugarik, badako uartean. Ito ditzagun penak, urezko pistolekin, jogaitzatela, poliziek burukiekin, eta diktadoreek, barregin dezatela, ohartu arte, arnasa bukatu zaiela. Ito ditzagun penak, urezko pistolekin, jogaitzatela, poliziek burukiekin, eta diktadoreek, barregin dezatela, ohartu arte, idirela.
Emaiozu bigarren aukera bat egunari.